Amaiera emango diogu jardunaldixari eta amaitzu baino lehenago bakarrik eskertu danei hemen egon sariela, islari ere eskerrak eman eta ondorio ematatera behar balin badet, ni nire aldetik oso gustora egonez, iruditzen jata giro ona sortu dela danen artean, eta ez dela bakarrik mai honetatik entzun dana, eta gero otorduan eta kafian, guztiot mai inguru itxotan ator bezatetik. Baina, mai inguru desete gondiala bai kafian eta baitza ere Baskalorduan. Nire etzako plazer bat izan da zuekin egotea, eta esatea itaskun oluen azalpenetatik bullying hitza agian gehiegi erabiltzen dugula eta batzutan zentzu txarrean. Hori lotuz nirenek aipatzen zabanakin batzutan hainbeste erabiltzerakoan biktimizatu egiten dugula. Eta esaten diogun hori jasarpena egiten ari derana erasotzailetik eta ikintzen diogula, berak esaten zaban moduan, eta horrek onura baino kalte egiten diola bai berari eta bai guriz, azkenean gure ikuspegia ere hortik dijoa, eta askoz ere zailagoa da harreman edo kontaktu bat lortzea ume horrekin ondoren esku hartze eraginkor bat emateko, eta gero niri asko, beste alde batetik esaten zaban itaskunek, hitz egiten dugunean eraso fizikoetaz dirudiela, gehiago ematen diela mutilen artean, nesken artean baino. Baina erlazionaletaz hitz egiten dugunean, badirudik pizkat gehiago nesken artean ematen dala. Ontzen ezin da egon hemen estibaliz, egon dala tailerrean, generoa eta bullyinga lantzen, eta pentsatzeot berak esaten zidan, ondorio bat atera beharko balu bere tailerretik, dala gure klaseetan identitate guztiak eta gorputz guztiak onartuta daudela. Tolerantzia eta 0 urtetik ere lanean, aritzea guzti honetan. Beste zerbait asko ditu dira atentzioa, eta ez dakidala ondo azalduko duten, baina atentzioa ditzu dit ikaskunek esaten zabanean, eta egun guztiaren zehar lekuko buruz hitz egiten egon gara. Eta berak esaten zabanean, letzen dietenean ia nola ikusten duten jasarpena egiten ari den pertsona hori esaten dutenean, beraiek ez dabela onartzen, baina pentsatzen dabela berekide bai onartzen dutela, pentsatzen klabea dela hau ulertzea, gure esku hartzeak eraginkorrak izateko eta jakiteko horra bideratu behar dugula, eta hori deusestu. Ikustea azkenean hautemate hori faltsua dela. Beste, justo, esaten nahi diana dalako, beraiek ere ez dutela ondo ikusten. Definizioa eta guzti honetaz hitz egin ondoren usteot Urko kirrifar bat atera digula dani, bere ponentzian, eta badirudi argi dagoena internet, sare sozialak, hor daudela, erabili egiten direla, Paulak ere hori esaten zigun tailerrean, erabiltzen direla, eta kaso egin behar diegula. Orduan, agian egin behar duguna da, erabilera bat ematen erakutsi, debekatu baino, zentzuzko zerbait egitea. Eta agian interneteko reglak edo arauak, eguneroko bizitzan dauzkagun regletatik eta arauetatik ez dirala alako desberdinak. Azkenean zentzua jartzea besterik etzala izango. Eta nire asko guztu jata, Urko planteatzen zaban Tibermanaie programa hori, non ikasle helduagoek aukera formatzen ziren, gainera esaten zaban formakuntza hortan igual akademikoki alako onak ez diren ikasleak parte hartzen dutela,
hola errefortzatzen beste ikasle hauek beste arlo batzuetan, bizitzan oso baliogarriak izango diana, eta gainera aprobetxatuz nerabeen arteko laguntasun hori, badakigu nerabetasunean garrantzi gehiago dakala nire kolegak izaten diana, nik irakasleak edo amak edo aikak izaten diona baino, asko gustatu jata, eta pentsatzen dut gainera lotu daitekela ere iraurgiko Leire Aranburuk planteatzen zaban laguntzaile programarekin, azken finean hor ere bitartekari lana beraien artean kideak dira, lan hildoa berdina izango litzateke. Bai inguruari buruz, eskerrak eman danei, zuen artean sortu dan kimika iruditzen jata politxea izan dela, eta atera dituzuela planteatuta zeuden gai batzuk, eta beste batzuk ere. Argi dagoena ikastetxeei entzun da lana egiten dela, kezkatadu da pilo batekin, baina egiten dela eta esfortzua egiten dela, nahiz eta batzutan denbora falta izan, eta uste dut hemen gauden guztiok denbora falta badaukagula, orduan hori ulergarria dela. Mairi eskerrak eman, berak eman esalpenaren gatik, eta zerekin geratu naiz, segurazki protokoloak ez direla beharko, zuk oso ondo esaten duzun moduan, txikixak direnetik, bai familian, bai eskolan, bai gizarteak, martxan jarriko bagendun, eta ezituko bagendun jendea, ezituko baginan balore errespetuzko eta tolerantziako baloreetan. Eta Kepa Torrealdeak, zeuk esanekoak, ematen zegoen telefono bat, baliogarri zadala ez bakarrik hemen, baizik eta Europa mailan, eta Mirenek esaten zigunez, oso garrantzitsua da, kontutan izatea, askotan familiak hiltzen direnean, badakela bere seme-alabaren min hori, eta bere izketa hori ez dela egiten. Orduan, jasotzen baldin badugu familiaren min guzti hori, zaila da aurrera egitea, bai lagundu, baina bai erakutsi familiari bere izen, nire seme-alaba eta ni. Eta tailerrei buruz, hemen dauzka Arritxu, Paula eta Aitziber, eta beraien eskatuko diet, izan, bai, ama barkatu. Beraiek aterako dituzte beraien ondorioa. Bueno, arratsaldeon. Ez da, golpetik ondorio izatera azte gara, ez bi ordu, Así que, pixkete nahi tokauzat kasuek azterzia, 4 kaso genituen jarrita, eta justu oso ondo dago izien ponentzile jasotzia, ze 4 kasuekin, justu ziren nahi eta aukerautakuek, asmautako betabar, aldautako betabar, baina oso oikuek, danok batekin obestikin identifikote sentiko beharrak, eta jongea kaso bakutze intervenea horretik, bullying dan edo ez dan, baldima ze intentsidadetan eta ze pronostiko ikuste jo. Eta pronostiko ikusteko ze indargune eta ze ahulgune dauden kaso bakutzien. Orduan, klaro, lehenengo kasuen nahi izen da landu batan aztala bullying. Eta askotan dela, eta nahi izen da igual pixkete ikuspegi familiarra landu da asko, zeni konsultatik asko familien balorenak eta ikustet, asko azaltzea guk asko ikuste denun eskolai lankarga guztile jarri ezkio eta ikastolak ulertzez pau familiek ze funtzionamentu dake, edo ze balore dazken, edo ze sintoma gertatzen hor, askotan beste bideo batetik egute gehala, da benetako helduliko igual hor dago, Orduan, askotan, lehenengo kasu zen, bullying esan kaso bat, baino geski pasatzen nahi zen lagunarteko tema batien, eta amak asko babestezun, amak hori gabaztezun nerabe familia batin ezartzia, LH familian jarraitzia, eta orduan bat, klaro, maila batin mantentzen zen sintomia, ez bullying egoeri zaolako, baizik eta familien beste onura batzuk ekartzen zitulako egoera horrek. Hori lehenengo kasuen. Bigarrengo kasuen, pronostiko oso ona, baina ja bullying hasiera bat ematezan, eta hor nerabeen kasu zen, eta hor bai agertu da, askotan irakasle bezala, nola ze zailedan kasu hauek diagnostikatzea. Ze nola dan nik mobilek endu jot eta horrei WhatsAppa bialdu jot,
eta nola dan tutore bezala erasotzailea igual pasibo-agresibo da, alik gelan oso ondo moldatzea, lagunekin atsegina da, eta asko inbiritik eta zelotik nera bezeroko konplexu guztiekin nahaztea, eta hor sortzean estampada bezala, ez? Orduan, bigarren kasu hau, zan bullying hasiera bat, bi gauza landu ezkeo eta zeluk eta inbirite landu ezkeo pasatzen zena, eta pronostiko bat ere oso ona, eta bullying esatean ere ez, hasiera batik ondo intervenio ezkeo. Hirugarrengo kasuia zen, bullying larria, oso larria eta indarguneak ezin dirau, eta zan kasua lehenako izin agertu dana, biktima baino erasotzaile. Aleginik eski sentitzen nahi zen bakoitzien, paiazadari ditut, neure neskatik sartzen naiz, neuke ditut jarrera batzuk, non azkenien jasotzetan nezuen ere kontzeptu igurreta, ez dut ezertako balio, atxen partetik ene bai, irakasle eta tutoriek egia ezineak ere, gelakuk bai, eta gindak jarrera agresibo gehiago maditu, eta gero eta biktima gehiago da, ez? Ordo, klaro, hemen kanpoko kasoa da, hemen ingurune eman izan dena, eta kaso larriek jute dena, eta hemen ematezan pauti edo zan, bat estepsilu bilatzen zaio. Osa, estepsilu, Alegire, behin bakarrik izan da arratzalde batin kalea ez da aldu, hori hartze du. Behin bakarrik izan da arratzalde bat lagunekin ondo ez nahi zion, baina hain geskiz nahi zen nahion, hori hartu. Eta estepsio hori, edo salbuespen hori, alda neurrien orokortu. Duen pixket teknika hori intentau da, eta gero bai azpimarrau da, ze importante dan, terapia partetiken HSN-iek lan bat eitie, atxen aprobazio lortzeko, eraberien justu tutore horrei mutil bat okazizko maitare tutore, eta ezitzaile zerbitzu sozialetako kasua danez, ezitzaile ere mutil bazan, torruz ze lotura egon zan, terapeutie, ikastolako tutoria eta ezitzaileen parte diren. Eta orduan, bueno, bullying kasue desagertu edo behintzet kontenitu da, oain diren azpilen dauna kasu honetan da, famili nahiko desestruktura hau da, eta bueno, hor da horrein bullying kasu edo eskolatik behintzet oso interbentzio gokile bantzan. Eta hemen nahi izan alzaldu, klaro, ikastola, eskolak, baina sistemikoki elkarlan egitez badeu, eta hemen ordu gero ludotekako neskabarretaren bazegoen, eta, klaro, ludotekak eta zera eskolarreko esparru horiek hartzez baitugu, nola askotan gelditzean alde undan egiten, baina paretin kontra, ez? Geure frustraute, ez? Eta geure profesional bezalakotan ninduta, ez? Eta azkeneko kasu esan, bizket bere gabezileke basa dena, baina azken aldean asko ikusten nahi zen kasua baita ere, non koefiziente intelektuala oso altua, gaitasun altuko ikaslia, baina koefiziente emozionala oso bajua. Eta orduan horren aurrian, benetan ja bullying kaso bat bihurtuta, non eradanetan dioen, baina beharek ezaken, abstrakzioa eta bere mundura juteko joera hurile, eta ludopatia potente badia desarrollatu, ez da? Eta, bueno, kaso hau, kaso real bat izen da ondala urte asko eukin unan neuk, eta beste herri bat egue, eta, bueno, zorionez ondo juntzan, eta bisket esplikatzea. Eta ni oso guztau nahiz, nire taldiki. Eta... Ezkarrik asko. Izarretak kanpillo bat. Liderrak aldatzen dut Eta que es estrella, termina estrella. Entonces, izan eta kito, Bien. Eskarrik asko. Bai, zuri izan. Eta antzen Paula... Bueno, gure tailerra, hori esan behar dut, gure tailerra izan da, talde hausnarketa bat, izan da oso polita, eta uste dut, batzun dudan hitza da kezka. Kezka ikusi dudala eta badagoela kezka handia, eta ikusten dugu nola interneta, mobilak eta era desegoki batean erabiltzen ari direla nerabeek, eta zer egin dezakegun, bai? Zer egin dezakegun, nola ezberdin du, non dagoen arazo bat, non ez dagoen,
bai, hori izan da pizkatxo bat tailerraren gaia. Hori ezberdin du, eta denen artean hitz egin zer ikusten dugun eta zer egin dezakegun nerabeekin. Eta nola egin behar duguna da aurkitu behar dugu zein da tresnaren funtzioa. Zertarako erabiltzen ari dira nerabeak interneta eta mobila. Behar bada besteen balioztatzearen bila ari dira, behar bada beldur dira, erantzuten ez badute mezu horri zer gertatuko den, nirekin azertuko dira, eta nola hause mobilaren pendente egotea zorarazten du. Eta honi buruzko hausnarketa polita esan dugu. Zaketzeo zer gehitu nahi duzu, baina hori esan da, denok hitz egitea zein nola erabiltzen dugu interneta era egoki batean eta noiz da era desegoki bat. Eta hori ezberdintzea ez dela erraza, batzutan ez dakigula, adibidez hitz egin dugu semen mobila kotilatzeari buruz, egokia den, ala ez, eta kezkak eta duda handiak sortu dira honen buruan, baina hori izan da, tailerraren gaia. Bani baita eskerrak emon, egoteagatik, eta ni egon naizen tailerrare gure tailerra izan da, aurkeztu dut, eta danon artean egin dugu hor eskema koloreduna, eta ne labur esako dut. Nik lan dudana tailerran izan da galderen inguruan zelan etzen zaizkigun kasuak, zer da lan egiten duguna, zein den pizkatu gogena. Nagaritzen da. Zen olako perfila heltzen zaigun, eta gero batez ere lan duguna, edo ni behintzat azaldu dudana pizka gehiago izan da, zelan sortzen diren gatazkak, zelan hasten diren, zelan kudeatzen ez dugunean zelan hasten diren eta zelan loditu egiten diren gatazkak, ez da. Eta momentu horretan zelan berriro jaitsi esku hartzeko. Eta, ondorioa izango litzateke, elkarrizketarako guneak sortzea funtsezkoa dela, holako jardunaldiak eta holako tailerrak egitea, kalitatezko hezkuntza bat eta bizikidetza sortzeko. Eta gatazkak sortze edo konpontzeko beharretan oinarritu behar garela. Hori izango litzateke niretzat tailerraren ondorioa. Eta eskerrik asko zuen lanagatik.